Kaixo, ongi etorria. Ekuazio linearen sistema bat dau, orduan, leheneko egin beharko duguna da, alde gehienak simplifikatu. Hartuko ekuazioa. Eta, parentesirik ez dunez, leheneko izendatzaileak kenduko dut. Jartzut hemen bat eta bat, eta MKT zein da? Bost, ezta? Orduan, MKT multiplo komun txikiena bost baldin bada, egiten dugu. Bost batekin bidertu behar dugu, orduan goikoak ere batekin, ez dugu beraz aldatzen. Ken, zer egin behar dugu? Bider bost, ezta? Goikoa ere bider bost, berdin, egiten dugu bider bost, goikoa ere bider bost. Eta isatei ezkerran uzten behar dugu, eta minus 10 eskubira pasa, minus bost gehi 10, bost da. Orduan, hau jarriko dugu, simplifikatuta hemen. Isa gehi, berdin bost. Eta horren, honekin goaz. Zer egin badu lehenengo? Parentesiak kendu. Banatze egin da, ezta? Orduan gehituko litzake horrela. Isa zatiru, gehi, bi, ken bi. Berdin, i gehi bat. Orain, urrego pausoa da, denei izendatzailea jarri bat, eta MKT hemen hiru da, beraz, egiten dugu. Hiru izateko, bider bat, orduan, bider bat, horatu, multiplo komun txikena, hiru dela, bider bat, berdin uzten dugu. Zein bat dugu, bider hiru, izendatzailea ere, bider hiru. Haure, bider hiru. Hau bider hiru, eta hau bider hiru. Eramaten dugu ezkerretara izkiak dituztenak, isa eta sei ken irui da irui, eta hemen dugu iru, eta hemen dugu ken sei. Eramaten badugu horrea, plus sei, horra izan batzateke, bederatzi. Hau jarriko hemen. Gogoratu, sistema ebazteko metodo bat erabili aurretik, horrela utzi behar ditugula, Eixa, i zemakia, isa, i zemakia. Horren bai, erabili behar dugu metodo bat. Ta aspaldian erabili ez dugu metodo bat erabiliko dut, berdintzen metodoa. Bietan, izki berdina isolatuko dut, bakanduko dut. Isa, orduan, i pasatuko dut eskubitara, eta hemen ere bai, pasatuko dut eskubitara. Aldagai berdina isolatu dudanez, horrek esan nahi du, hau eta hau berdinak direla. Horrengo dudana izango da, jarri boskeni, dela berdin, bedatzi ken irui. Horren ego dudana da, iak alde batera eman, horren behituko litzake keni gehi irui, eta igabeak eskubitara, bedatzi ken bost. Hau bida, hau lau da, beraz, lau zati bi. Aurkitu dugu, i berdin bi. Horren fatezegu isa jakitea. Joango gara dibidez, honera, errexena dela, ezta? Edo horrea, berdin du, baina honera errexago delako. Isa berdin, bost, ken, eta zeguna, bi. Beraz, isa gelditu zaigu, hiru. Zein da soluzioa, izango litzateke. Isa berdin, hiru. Eta i berdin bi, edo, nahi bada, jarri daiteke, zer puntutan elkartzen den, hiru, bi puntua. Eta horrela bukatuko genuke, beste bat arte, agur!